Elurra ari du, eta mendian zaude, urrunera begira. Eguzkia sartzen da, txoriak egan ikusten dituzu, eta unkitu egiten zara. Gauza bera gertatu zaio Florentzian, San Lorenzo Basilikako printzeen kapera begiratzen ari denari. Sorrentinoren pelikula batean egongo bagina inguruan topatzen ditugun paisaiak, arteak eta eraikinek unkitzen gaituzte. Baina zergatik? Zer da hori? Stendhal sindromea da, eta hain zuzen ere, izen bera zuen idazle frantziarrari zor zaio. Idazle honek 1817an Florentziako Santa Croce Basilika bisitatu zuen, eta idatziz, sentitutakoa deskribatu zuen. Nire bihotzeko taupadak bizkortu ziren, bizitza agortzen ari zitzaidan, eta erortzeko beldurrez nenbilen. Gehiegizkoa, baiakin hauek izan ohi direla sindromearen sintomak. Takikardia, palpitazioak, zorabioak, bertigoa, antsietatea eta umore aldaketa biziak, euforia edo tristura. Batzuk diote sindrome hitza gehiegizkoa dela, beste batzuk maitemintzearekin alderatu izan dute. Baina realitatea da, gure barruan ulertzen ez dugun zerbait gertatzen dela gauza ederrak ikusten ditugunean. Eta zuri, zer sortarazten dizu honek?